bai. Erki. Fundamentua, zeo. Gusta dezue? Bueno. Ze prepatu behar digu gorko. Hoik, han jandako pintxua. Bai, eta prestatuko zuen? Han jandako lau pintxokin, zin bien, bat. Bat, baina bilotzen duzuen. Bai. Hau zer deu? Igandien bakizue, zer da hori jon? Bai. Ba, jakin ustegu, herria txikota, hori jon kilometroak. Kilometroak. Horretik gan, gure eskusa homena, arakutia. Venga, ba, bueno, a ver, Paulino, hau zer da ekarrik. Telebizion gaude, eta bietzakin da bakik pixkat, Itxura itxeko, bueno, lasai, zikiago esku garbik dauzkakela, orduan, lasai, manipulatu behar dekena. Azkazela bakizun agarritzitutan, ez da, dutxalola, ta, hilantzen, bega. Venga, ba. Bueno, zenba denbora dauka, Angel? Zenba denbora dauka, minutu bat, honekin guzti honekin pintxo bat perpatzeko. Bilontzako. Bai, Home, ni nire agurne emango jota, agurne, etorri honea. Etorri. Tardatzen egon zari, Jo, apurtzuketan egon ez hori begire, betik adurren diola Goxu egona. ezan mierdu, ez da? Bai, goxu, Bokarta bermioko gizongo diez, ez da? Dure aldezu. Bueno, Badazpadan, hori jon hartutako pintxo nola dien, zerbait egin omenez, igual, zer okurrituko zei, da? Baitu, minutu baten, Kronometroa prestaldo? Venga. Bai? Bueno, ba, nik bat biteiru esateakoan, konforme? Vale, venga. Bai? 1, 2, 3, ja! Venga. Kontuz eskuegaz, Zuenetan ibilita zauz, ez da? Bai, ikusten da, habilidade handile datuna. Bokadiu zabaltzen. Beira. Baki zein, bai. Arrain urdine, ona dara. Oite. Bustana kanpora. Fuera. Barra. Fuera. Nola da kronometroa? Eta... Minutu erdia, gehatzen zaik, Ondo aiaiz, lasai. Ondo. 20 segundu, Paulino. Lasai? Tranquile, nervioso para badik, Ez, nervioso ez. Hau zer da? Urda espikoa, Benetan salmoia dala. Gazta, zer da? Eta Beratzi gazparia. segundu, Paulino. Denba bukatzen zen, kroketak zen, jarri! 2 segundu! Kroketak jano beto, jarri baino jano beto. Bat! Ja! Denbora! Bueno, eta guain ze? Hau nola janbier, tio? Bueno, hobeila izango ditzake, gozutan baratzi ez da, o partizio. Oso idea honen, partizio eta banatuko dut. Itxura, Eta zuzeigu, ai. Letxe! Ginda. Jo, madre de Dios. Bueno, eta guain ze? Fuera de control. Descalificado. Zer da, tomate txerri da, hau? Zer da? Karamelizau. Gutxio laxe, sortean eta hoik banatik gontxegu hemen ekipa. Oida, Eskerrik asko. Ai, tu detalliztie bera. Venga, va. Xe. Bueno, epa, vale. Nik igual nahi kroketa bat, Itxo pixkat, A ver, zatitxo. Pintxo. Hori joko trainera, Ondo pentsauta, katana, Paulino. Hori jon, pintxo potea, trainera, nola espa. Claro, baina denbo gutxi jarri dira zuetan. Eta hotza batea gauza, arra. Luis, hartzak ba, bazikea bire salea izela eta, ahi ba. Eskerrak, eta zarien egin. Agurre! Hotza, boskara, pasatzea, Bueno, Onando. Guzer. Gozia. Hori izango da, gozi izango da. Ona baino gozi izango da. Bukatengo deu. Bueno, hemen txejarriko deu. Ikusa dezu elegantia, txak. Equipo. Venga. Oain arginen ematei, baina bueno. Equipo. Baina, karo, lau gauzak ez da. Iko gize banatuko. Venga. Ba, soltata beste bat hartun. Prest. Bueno, listo, hemen txe. Venga, guazen ekipako aibanatzea. Merezitu da bieta. Venga, ba. Bueno, Bihar berriz. Bihar barriro, ez? Billar ostirala. Ja, zozketa eta guzti. Tableta, Galdu, lau orden gutxitatik, postak eta la orden eta zuen. Hor! Eta gu, hemen!